Kantu eusek aurkezten du Jolasak eta Solasak. Kilometro bat oinez. Kilometro bat oinez ibiliz, ibiliz. Kilometro bat oinez bi zapatak hautsiz. Kilometro bat oinez ibiliz, ibiliz. Kilometro bat oinez bi zapatak hautsiz. Goma-jolas honetan, barnekaldean 3, 4 edo behar diren jokalaria jarriko dira. Forma bat osatuz, laukia, hirukia, badirenen arabera. Abestiaren erritmoa jarraituz mugimenduak egin ondoren, bi zapatak hautsiz esaterakoan, jokalari guztiak eskuinaldera mugituko dira. Poliki-poliki goma igotzen joango dira, pixka zailago egiteko. Txorkatilaitik belaunetara, ipurdira, gerrira eta bururaino. Kilometro bat oinez ibiliz.